Eta, horrelako guraldia, zer egiten duzue? Ba, eguraldi txarra egiten badu, joten gara bowling egitera, ten-pin bowling deitzen da, eta Hemen merkatal zentruetan eta dauden antzerako, zer? bai, izango da, iguala, ez naiz inoiz egon hemen, baina bai antzera. Eta eguraldi hona egiten badu, zelan da MotoGP bezalako lasterketak daude, Bai? eta ni naiz fan eta joaten naiz askotan. Baina aspaldi hemen bizi naizelako ez naiz joan, baina hori be, badago. Eta udan eta? Udan kostaldera, eta biltzea pixkat joten gara, mendian, baina mendi oso alturik ez dago, baina ibil bideak, bai badaude, hori egiten dugu. Ohitura badago, jentea asko Bai, ibiltzen da? bai, taldeak eta rutak edo bideak, badaude, bai, oso ongia da, bai. Eta pafera ere joango zarete, ez? Bai, ebili eta gero. Eta bowling egitera joaten garenean, tabelna bat dago. Eta erabiltzen dugu hori. Ederto.